Herrian bizi plataformak deituta 3.500 lagun inguru bildu dira larun batean Baionako karriketan etxebizitza eskubidearen alde. Etxebizitza sozial gehiago eta helduden urtetik goiti bigarren etxebizitza berri gehiago ez egotea eskatzen dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, euria eta arotxarra ez dira aitzakia izan Baionako karrikak mukuru betetzeko, baina gaurko saioan aldarrikapenak bakarrik ez, desmartxa berezi baten berri ere eman behar dizuegu. Hain justu, Lauren Petrikorena Baigorriarrak bere 80. urtebetetzea ospatzeko plantan eman duena. Ongi etorri iparraldearen orenera. Herrian bizi plataformak deituta 3.500 pertsona bildu dira Baionan larun batean etxebizitzarako eskubidearen alde. 30 bat elkarte, sindikatu eta eragile sozialek osatzen duten plataformak haserre-mezua zabaldu du Stop Aski lelopean. Abisua eman duenez datorren urtetik aintzina ez dute bigarren etxebizitza berri gehiago onartuko iparraldean. Santzarien lana jurtzen dugu, baina batez ere Ipar Euskal Herrian bigarren etxebizitza bat eskuratzeko asmoa duten pertsonen lana. Gure mezua argia eta ambigutasunik gabekoa da. Stop Aski! Nahi dugu egan Stop Aski, erosleri, guretzat 2024 landa, ez dugu gehiago onartuko bigarren egoitza bat bilakatzen den etxebizitza bat. Lehentasuna izan behar da hemengo jendeari hemen bizitzeko. Bi erronka azpimarratu ditu plataformak, bigarren etxebizitzen kopuruaren emendaketaren kontrakoa eta bizitegi sozialen aldekoa. Etxebizitza sozial gehiago behar ditugu, eskas handi bat, eskas gorri bat bada iparraldean. Ildo horretatik bigarren etxebizitzen kontrako manifestua aurkeztu du manifestazioaren baitan. Manifestu horrek azkarki errepikatuko eta adieraziko du bigarren etxebizitzen eraginari begira Ipar Euskal Herria erraiten du Stop Aski! Mobilizazioaren parte hartzaileen artean gazte asko zeuden, horiek ere etxebizitzaren problematikaren eraginak pairatzen dituzterako. Gazte gisa iparraldean bizitzeko zaitasunak ditugu. Beraz, izan gure sortegietan edo orokorrean Ipar Euskal Herrian ezin gira bizi. Azkenan gure herrian gira, beraz ez dugu gure sortegietatik alde egiteko nahik eta beharrik eraz. Kanpotiarrek erosten duzte bizpairu etxe eta hemengo lekukoak ez dute gehiago aukerarik bizitzeko herrian alta gaztetatik hemen bizi izan dira. Plataformaren ustez orain arteko aintzinamenduak ez dira nahikoak eta horregatik neurri berriak aldarrikatzen ditu etxebizitzaren krisiari aurre egiteko. Behar du estatu frantsesak ere bere ardura hartu, bereziki lege batzuk aldatuz, fiskalitate mailan jadanik. Indar gehiago eta bultzatzeko behar diren medioak, etxebizitza izan dadin denentzat eskubide bat eta errealitate bat. Behar dira arau batzu pasarazi gauza horiek kalmatzeko eta ez hola erosita saltzeko nola nahika. Herrian bizi plataforma mobilizatzen segitzeko prest dago etxebizitzaren eta lurraren merkatua erregulatua izan dadin. Etxebizitzaren krisiak arlo guztiak hunkitzen ditu eta ospitaleak elkarlan bat abiatu du CDS Habita interes publikoko etxebizitzen operadorearekin. Ospitalera lanera joan behar duten pertsonei erraztasunak emateko xedez. Un gage d'attractivité et de fidélisation de nos personnels parce que la question du logement est une question qui se pose au quotidien pour les agents de l'hôpital. Pertsonala kontratatzeko garaian etxebizitzaren inguruko arrangura geroz eta handiagoa dela diote. 4.000 langile dituen egitura da Euskal Kostaldeko ospitalea, Baionako, Donapeleuko eta Garaziko ospitalea eta Bizarretxe, Saran eta Azparnen kudeatzen ditu. 2022an 20 lagun inguruk erabaki zuten jada lan aukandu ere postua errefusatzea ez zutelako etxebizitzarik topatu. Nous avons de plus en plus malheureusement des personnes qui renoncent à venir travailler au centre hospitalier de la Côte Basque. Geroz eta gehiagotan gertatzen ari zaigu dio ospitaleko zuzendariak, lanpostuak errefusatzen dituzte ez zutelako etxerik aurkitzen. Forum hau lehen etapa da, eskaerak eta eskaintzak ikusteko eta hemendik goiti akordio honekin fiteago aterabideak eman ahal izanen dituztela diote.
Hau ez da langileak aterpetzeko zailtasunak dituen egitura bakarra izan ere, berriki Ipar Euskal Herriko lantegiak enpresaburuen elkarteak ere berehalako aterabideak behar direla esan zuen. Profesional gisa langileak aterpetzeko geroz eta zailtasun handiagoak salatu zituzten. Kostaldean biziki gogorra da langileen txikitzia. Eben oso kario baita alojamentu baten atzamaiteko. Gogorra da bai, gogorra da eta ez bada langile batek ez badu apartamentu bat ala etxe bat atzamaiten, ez da posible egoitea, ez da posible hartzea otoa egunoz ordu batentako, la bi orduentako, ez da posible. Eta arazo bera aipatu berri du aterbeak. Behar gorrian direnen aterpetze zerbitzu gisa besteak beste, aterpetze eskaerak 13% emendatu zaizkiela esan berri dute, eta aldi berean etxe bizitza eskaintza berantz doa. Ondorioz, 110 lagun daude uneotan, premiazko beharrarekin etxe baten zain. Gazte Kontseilu Sozialistak antolatuta 250 bat pertsona Baionako karriketan mobilizatu dira, naturen kontra gerla eta basakeria kapitalista gelditu lemapean antolatutako manifestazioan. Naturen estrategia auzitan jartzetik urrun, Europako egitura politikoen integrazioa erabatekoa da. Baita mendebaldeko oligarkiarekiko eta Ameriketako estatu batuekiko subordinazioa ere. Gazteek oroitarazi dute duela urtebete hasi dela Ukrainiako gerla. Mobilizazioaren bidez, gerla imperialistak izandako kalte larriak salatu ditu mugimendua. Bere erranetan, gerla honen sektore kolpatuena langileria da. Gerlak langileen eskubide zibil eta politikoen galtzea ekartzen du, eta estatuaren autoritarismoa indartzen. Aski da ikustea, nola ari diren mendebaldeko komunikabideak, erregimen Ukrainakaren parte diren sektore nazien aurpegia zuritzen. Halaber, protestaren bidez, Ukrainiako gerlari lotuta prentsak duen diskurtsoa ere salatu du. JKS-ren ustez kontakizun bakarra zabaldua delako. Azken urteuntan, informazio kontrolatzera eta gerlaren inguruko narratiba bakarra inposatzera bideraturiko erasoaldia sustatu dute Europar Batasunak eta haren gobernuek. Baionan mobilizatzeaz gain, Iruña eta Gasteizen ere manifestazioak antolatu ditu mugimenduak asteburu honetan. Mendian sortu bainintzan laguntzaten bizitzan hartaldea donik izan. Laurent Petrikorena Baigorriarrak apirilaren 2an 80 urte bete ditu. Baxena fartarrak margotzia izan du gaztetatik pasio, eta orain, hamarkada berezia ospatzeko, azken urteetan bere etxe ondoko atelierrean pilatu dituen markoak ematea erabaki du. Ni joiten nitzalaik, zein entuzte, gero osoko atean eronen dira, nahi hot emaitea, plazer egitea jendet, nahi dina ektuko du. Nahi dina emagin du, eta hola, nik ez ditut, partea eta txirikot kadreak tuztenek horik 10 euro galdenien dut. Hori, kadren pahatzeko, ala. Gero gainatekoa emain dut. Gero. Ala zimadu etorkenikin, bat edo bestea. Inguruan interesa piztu duen desmartxa edo ekimena, eta jadanik hainbat margok gorriz markatu behar izan ditu. Jakin dutela igori egiten nila, timugertzula, eta... Arakina ofizioz biak uztartzeko parada izan zuen gaztea zenean. Bere ogibideak uzten zizkion denbora tarteetan margoari eskainiz. Hastean nila ikusia da, nintzen, no? Gazte-gazteik izaniz, beti, maite nien. Gerora, bere negozioaren kargu egintzenean, baztertzen joan behar izan zuen pasioa. Esan initin, lanean izan pahatzeko. Nintzen aberatza, Gaur egun oraindik dendan ikusi daitezke aspaldi egindako markoak, baita bere agian sorkuntzarik ezagunena. Sakari saltza hain justu. Maitenen eman hasinean tartzen, benen guai boaz, ez da hile bezala. Dana jotan.
Han, bere atelierrean ematen ditu orain arratsak, berak dion bezala goxoan. Egunean 4-5 orenez, berak ustea erabaki duen xokoan hain zuzen. Dena den, ez bere horretan usteko, berriz betetzeko baizik. Beti hainiz, egun guziz, ene drogada hori. Eta usten bada, ono gehia baikoniz. Eta egun urtekin berriz inguzu bera gauza bera? Egun urtera, lehenik latan 80, bai, kapse 90. Ez dakire, etzen baniz, bai, hemen nigo iti, bai, eta beten alniz. Ez dut, eniz beldur intzia, denen jo merdu, Eta bertan atxemango duzue biztiden artean, beti ere, arratsaldetan hobe. Hame konta igoiti, zenta goizetan, eniz goizik gehikitzen, lurgunala lehitu, eta lurgunala, ene tableta ikilan parten du demora biskat, behien arzen, eta hola. Eta gero, una jiteniz. Eta zuek ere bertara jiten altzarete Petrikorenaren marko bat eskuratzeko. Kausa, zergaiti edo zio on baten mesedetan. Ikusentzuleo gu gaur bere margoen irudiekin eta herrikide eta adinkide duen Martikorenaren ahots ederarekin baigorritik agurtuko zaituztegu. Gogoratu bihar gaueko 12etan gauerdian itzuliko garela eta asteazkenetik ostiralera berriz gaur bezala gaueko 9 bueltan. Gabon pasa eta bihar arte.